Miren, Kristine, zue biok jaiotza baten zaudeten bi ingiru zeate, eta estarteko teatutik behera begira zarete. Belengo estalpea handi behera begira daren bi ingiru dia, Kristine eta Miren. Goian zintzilikatu eta gaude tinko Kristoren hotza dago ta naiz eseriko biok gaude darda Jesusen inguruan bada hainbat fede eta etorri dira gaur hiru errege ta opariz beteta kamiluan trebe ekarri aldituzte guretzako ere ekarri dituzte guretzako ere. Zakuek harri du hartuko
zen erreukitzea, ez da ona eta. Ikusten hemen olentzero, baina ez dut ikusten.